Eixo, gaurkoan ere, bigarren kapitulu honetan ere, mendian gora. Herriko soinuetatik eta zaratetatik igezi, mendira, nire historia kontatzera. Gaurkoan, kontatu nahi dizuet nola antzeman nuen lehen aldiz gaitza. Batzuk deuta esaten dioten hori. Otsailaren hirua zen, samlas eguna. Egun seinalatua, eibarren. Opilak bedeinkatzen direlako, samlas opilak. Horretara joan ziren nire emaztea eta bi alabak, samlasak bedeinkatzera. Hori ikusita, emaztiak esan ziren, venga, segi kirola egitera, libre zaude. Eta ona igo nintzen, korrika. Aurrena, Salvatoreko ermita honetara. Eta hemendik topingurura. Goranzkoan nekatu xamar antzeman nintzen. Lau egun jarraian eramatzen kirola egiten eta pentsatu nuen ba, gain esfortzuaren ondorioa izango zela. Kapitulu honetan, gaur, ez dut bide berdin-berdin egingo. Pinutan ibili dira eta mendi egitik zegoen bidea zigin-zigina dagoelako. Hau da, topinguru tontorra. Ez da, 600 metrora iristen, justu. Hor, iparraldean, Eibar dago, atzean urko mendia. Han bizkat atzerago, oiz. Eta atzean, eukalipto mordo bat. Horain dala, lau bost urte askoz txikiagoa dira, akordatzen ez. Eta, ona iristen, ja, nahiko nekatuta egartzen nintzen. Bereziki begiak somatzen nituen, motel zihua zela. 2018ko otsaiaren hiruan zuri-zuri zegoen tontorra. Lurra egin zuen, sarri-sarri, egun haietan. Hemendik azurtza alderantz jatxi nintzen. Aldapan behera, korrika egiten hasi nintzenean, bikoitza ikusten hasi nintzen. Ostras! Ze gertatzen da hemen? Eta gonbidatzen zaitut, nolabait, nik sentitu nuena bizitzera. Egin beharrezten gauza bat egin. Okertu begiak eta hasi, oinezian edo korrika. Ze iruditzen. Ni harrituta gelditu nintzen. Begiak igurtzi, ea joaten den, eskerrak, alapa berakoak, tarte motza irauten duet. Lauan, oinezian edo geldi gelditzen nintzenean, ondo ikusten duen. Ja, ziti montre, esan hori, zi pasatzen da hemen. Azurtzatik honaino iritsi nintzen, honaino egon nintzen Galdaraminora. Iparraldean hor daukago, urko, pixkat ezkerrerago, mendebalderago ermua, hor zuluan, Eibar, eta aurreko kapituluan, lehenengo kapituluan, eguraldi txarra izan tetzan ezer ikusten. Gaur eguzkia segonda uste nuen zerbait gehi ikusiko zela, baina anatzean daude. Bai, udalaitz eta bai, hor atzean beharko luke, eguarbitza atzean amotok. Horren dala, laur dute eta erdi ere, elurrak zuri-zuri zeukan. 674 metro dauzkatu pinburu, baino pixka eta altuagoa da. Honako bidean ez nintzen, neukan nekiaz jabetu. Pentsatuko duzun moduan, ba, buruan bueltaka zeurkidan behiena. Azurtzatik, honako bidean, jaitsiera txiki bat dago. Eta horre ere, bikoitza ikusi nuen. Goranzkoan edo oinezian ondo. Beruzkoan bikoitza. Galaramainotik jaisten hasi, eta berriz bikoitza, kaguin! Korrika maldan bera hasten nintzen bakoitzean, berriz efektu berdina. Mugikorra atera. Googleen bilatzen hasi eta gain esfortzua izan zitekela irakurri nuen. Bueno, zentzua izan dezake. Lau egun jarraian kirola egiten, bare. Eta konponbidea daukan zerbait izan da, balio zidan. Nahiko arduratuta eta oinezian
Poliki xamar egin nuen berako bide guztia. Etxera bueltatzean, Mariari kontatu nion zer gertatu zitzaidan. Bikoitza ikustiarena, eta interneten topatu nuela gaine esfortzua izan zitekeela. Bueno, hori izango zen. Ez genion garrantzia gehiagorik eman nahi izan. Gero etorri zena, ez nuen bere alakoan alakorik espero. Urrengo kapituluan kontatuko dizut. Aio! Ale, manijua. Manijua berriz, gure zulo maitera. Aio, urrengoan gehiago. Eskerrik asko horregotiarren.